Nola du ba, izena? Erlantz. Erlantz? Ez aldaueto? Lur edo ur edo lier edo ager? Ni semeari gartxot jarren nion. Ah, gureak xan izena du. Joño, xan, Bai. Ika ida pulitia. Mari Carmen Jose Andres, Angel Marita Dolores, Amonazenaren omenez, Eulin Xixili Joan Bernard, Engraxi, Oie bai zinela izenak, Gara jartan jartzen zirenak, Iñaki izasku Xabier, Edurne Garbine Asier, Entzun genituen mila bide, Karizalek eri itxua, Nabarmen, Erdakutxuari izua, Baina zreko be indartxua, Hanurazko izena jarri, Ginen gainbera, galdera, lehen genuena Joseba, bihurtu zenean Joseba, xe askako izen dira. Kalte handiak egin dira, zerrenda horri begira, eta poliki poliki, favorez, berdinak jartzen ziren beti, denak ekin eta eki, orain oie aiet aio. Etxean kaieta lur lehen ziren katita zakur Kalorazko izena.